Gaurkoan txalakari Ander Lipus. Bueno, ni batez ere aktorea naz, ezta? Eta orduan aktoreak edo aktore izateak, edo aktore ofizioak inplikatzen du, nire ustez bizitza osoan behar hori aldanik eta ondoen egiteko leku guztietatik xurgatu behar dela eta leku guztietatik ikertu behar dela, leku guztietatik esperimentatu behar dela. Esperimentazio hitza bera per hitzetik dator eta bidaia nahi du esan, ez da? Orduan bidai bat bezala ikusten dut eta bidai hortan uste dut asko jolastu behar dela eta asko ikusi, asko entzun eta asko sentitu. Bueno, nik uste dut antzerkia ez da bakarrik ulertzea edo ez ulertzea, antzerkia berez da gauzak begietatik sartzea, gauzak sentitzea, eta ez da bakarrik arrazoitik pasatzen den gauza bat, ez da? Eta gero, zenbat eta antzerkiaren esparrua eta bere izaera zenbat eta zabalagoa izan, beti izango da herri batentzat askoz aberatsagoa, ez da? Gauza oso komertzialetatik hasita, ezain komertzialak direnak, baina horrek ez duena nahi ezin direnak komertzializatu, ez da? Beraz, nik uste dut antzerkiak eta bere esparru guztietan eta espazio guztietan bere lekua izan behar lukeela, batez ere nire ofizia hori delako, ez da? Bai, erresa inoiz edozein sorkuntza prozesua beti badu bere zailtasuna, ez da? Baina pixka bat deskubritzen duzunean norberaren interpretaziotik, norberaren irakurketatik zer nahi duzun kontatu, hortan jartzen duzu zure lana, ez da? Eta kasu honetan Hamleten argi genuen eta zuzendariak alak transmititu zigun, Hamletek galdera bat planteatzen zuela, ez da? Hamletek gauza asko planteatzen ditu bere obran, baina badago galdera nagusi bat. Eta galdera nagusi hori da, injustizi baten aurrean nola jokatu behar dugu. Hau da, ekintzara pasatzen gara edo ez gara pasatzen. Izan, ala ez izan, ez da? Eta orduan, pixka bat hori mami bezala hartuta, gaur egungo Hamlet hau montatzera iritsi gara. Bueno, alde batetik, artedrama topaketak, artedrama euskal laborategia hasieratik deitu genuen topaketa horiek duela 9 urte hasi ginen, Aulesti bezalako herri edo eskualde euskaldun baten eta bi zutabe nagusitzen dira. Alde batetik oso importantea iruditzen zaiguna eta da formakuntza, aktorearen formakuntza bermatzea astebeteko laborategi baten non irakasle ezberdinek antzerki metodo eta teknika edo estetika desberdinak lantzen dituzten, ezta? Eta guzti hori beti ere euskaratik planteatuta. Beraz, horrek nahi du esan, elebakarra dela, ezta? Euskaraz ikasteko edo arte eszenikoetan edo antzerkian trebatzeko egiten diran laborategi edo tailerrak edo formakuntza ikastaroak. Eta gero, bigarren zutabe nagusia da herrira begira euskaraz egiten den antzerki jaialdi bat. Eta bertan antzerki pieza ezberdinak aurkezten ditugu, irekia, herrira, etortzen diren ikasleei eta eskualde zein edozein publikori irekitako jaialdi bat euskaraz eta zenbat eta halako arnasgune gehiago izan, beti izango da hobeto euskaraz lanean ari garen ontzako. Zerk bultzatzen zaitu oraindik pilpilean egotera eta zerk baten dizu indarra aurrera jarraitzeko etorkizunean? Bueno, ni pentsatzen dut batzutan ez dakidala beste gauzarik hobeto egiten. Antzerkia da ia gaztetatik eukidudan barruko kilikili hori eta jarraitzen dut kilikili horrekin. Horrek ez da nahi esan batzutan kilikili hori desagertzen danik,
Ze, bueno, ofizioak ere baditu bere momentu gogorrak edo ez dakizula nondik nora jo, baina uste dut momentuz antzerkian jarraituko dela, orain arte hori izan da nire bizitza, eta uste dut horrela jarraituko dudala, antzerkia egiten. Kili-kili hori sentitzen. Zer da zure beldurrik haundiena?